Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Gorputz osasuntsuan burua argi. Peru eta Xarif eskola kirolean ibili dira ume-umetarik, baina Xarifek utzi egin gura du. Peruk esteritzo ondo horri. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Badakizu, atletismoa ustekotan nabiela, ezta? Baina, zelan egingo duzu hori? Gure entrenatzaileak gehiegi eskatzen digula uste dut. Saioak eta iratik ere gauza bera egingo dute. Eta Amaiak? Amaiak ez ezta? Amaia hitzel dabil. Bai, benetan ere. Amaiak hitzeleko gaitasuna ditu. Eta entrenatzaileak errendimendu kirolera bideratu gura du. Baina onak eskarenok presionatuta sentitzen gara, eta horretarako nahiago dut ikasteko ordu gehiago izan. Saioa, irati eta zu perfekzionista hutsak zarete. Nik zuek baino nota txarragoak ateratzen ditut, baina ez dut horregatik futbola utziko. Nik astebarruko entrenamendu ez gainera, asteburuetako disiplina zorrotzari gehiegizkoa deritzot. Larunbatetan eta igandeetan ere goizetik jaiki beharra, eta euria denean pasatzen arineketan ibili beharra, gero eta gogorragoa egiten zait. Guk euri zeinateri ondo baino hobeto pasatzen dugu asteburuetan. Eta autobusean berriz, ez dakizu zelako barreak egiten ditugun partiduak jokatzera goazenean. Futbolean lagun onak egin ditut. Bai, baina ni euskal dantzetara ere joaten naiz. Eta nire gurasoek nahiago dute ingelesa edo beste jardueraren batean izena ematea. Amak esan dit, atzeratxoago, aurreratxoago utzi egin beharko dudala. Eta onena, orain ustea dela deritzot. Egia esatea gura baduzu, lelokeriak alanta egingo duzue. Ez dut ulertzen zergaitik neskok usten diozuen kirola egiteari. Pentsatzen duzue kirolak etorkizunerako ez duela balio, baina oker zabiltzate. Baina benetan, Peru, badakizu txarto baino txarrago pasatzen dudala batzuetan. Ez dizute kontatu lehengo egunean esturaren esturaz botaka ere egin nuela, ezta? Esaerak zera dio, gehiegia eta gutxiegia guztia da kaltegarria. Hainbeste entrenamendu eta hainbeste lasterketa, larra beti da txarra. Eta gure amamak esango lukeen bezala, larrik ez honik. Bai, eta gehiegi ikastea ere txarra da. Hori gertatzen zaizue, zeuen buruari gehiegi eskatzea gaitik. Lasaiago hartzea da kontua. Lasaiago hartzeko? Ai, lasaiago hartu eta eutsi egin behar diozu. Zuk egin zen ezaketa. Ez dakit ba. Kirolak izaera gogortzen eta aurrera egiten laguntzen du. Niri neuri urduritasuna kanporatzen lagundu dit. Kirola bizitzeko modu bat da, eta mutilek zain naskak egin beharko lukete. Hasieran egitura hau entzun diogu Xarifi. Badakizu, atletismoa ustekotan nabiela, ezta? Zer adierazten du tzekotan atzizkiak? Atzizki horrek tzeko asmotan dauka azpian. Zeo zer egiteko asmoa daukala adierazten du, eta egon edo ibili aditzekin ageri da gehien batean. Etxe berria egitekotan dabiltza. Esatekotan egon naiz, baina azkenean ez diot esan. Solasaldian Xarifi hau entzun diogu. Eta euria denean pasatzen arineketan ibili beharra? Zer adierazten du basatza hitzak? Horren ordain hurbilekoa basa artean da. Hitz batzuekin, za atzizkiak ugaritasuna adierazten du, eta esparru semantiko jakin batzuekin erabiltzen da. Dirutza galdu du jokoan. Elurtza itzelak egin ditu aurtengo neguan. Bestalde, solasaldian Xarifek hau dio. Amak esan dit, atzeratxoago, aurreratxoago utzi egin beharko dudala. Zer adierazten du atzeratxoago, aurreratxoago esamoldeak? Egunen batean, gaur espada bihar edo etzi utzi egin beharko duela. Hainbat dira horren baliokideak. Lehenago edo geroago, arinago edo geldiroago, goizago edo beranduago edo ta halakoren batean. Amaitzeko esaldi batean Xarifi zera entzun diogu. Gehiegia eta gutxiegia guztia da kaltegarria. Noiz erabiliko dugu esaera hori? Larregia beti dela txarra adierazteko. Kirol gehiegi egitea, gehiegi ikastea, telebista gehiegi ikustea. Horren parekoa da, ona edo txarra, larra beti txarra.